Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Arratsaldeon, gaur ere Latinoamerikara goaz, Brasilera hain zuzen ere. Txantrean gaude eta gurekin Fermin daukagu. Berak kontatuko digu nolakoa izan zen bere Brasileko esperientzia. Berak ez zuen nahi Brasil turistarrun baten moduan ezagutu. Berak Brasilgo errealitatean guztiz murgildu nahi izan zuen. Eta horregatik favela batean bizi izan zen hilabete batez. Goazen ba, bere historia entzutera. Anjo preto veio, samba de tudo. Mas que nada, samba como esta tão legal. Você não vai querer que chegue no final. Arratsaldeon, Fermin. Arratsaldeon. Hemen gaude, zure auzoan, Txantrean. Bai. Baina zu, egona zara Brasilen, ez? Bai, hilabete bat ez egon nintzen, duela 5 urte ja, 4 urte gutxi gora bera, bai. Eta, bueno, esperientzia zoragarria izan da, beraz, eskertzen dizuet argitaratzea edo plazaratzea nire historioa. Bueno, zuri, ez? Ze gainera oso interesgarria da, ze egon zinen Brasilen, baina ez jendea joaten den moduan, ez? Hondartzetara edo karnabaletara, ez? Zu egon zinen favela batzuetan. Bai, egon nintzen Bidigal izeneko favela batean, dituko digu favela, baina bertan pixkat bortitzagoa da favela, orduan bertan deitzen genion komunidadea, ez? Komunidade bat. Orduan, bai, deituko diogu favela, zer da favela bat, bai, egia esan da auzo bat bezala. Hemengo auzo bat, kakotxen artean bezala, ez? Hiriburuaren inguruan dauden auzo txiroagoak. Bai, bertan bizi ginen, eta, bueno, hitz egingo dugu, kontatuko dizut pixka bat nire esperientzia edo nire historia bertan. Noski, nola hasi zen? Ze joan zinen Brasilera eta ez beste... Egia esan, nerabe nintzenetik kapoira egiten nuen eta Brasilekin tematuta nengoen beti, baino bihotzak bultzatu nindun Brasilera joatea. Nire neska joan zen, bertan Palafox izeneko Erasmus bat egin zuen. Palafox? Palafox deitzen da, bueno, da Erasmus mota bat edo. Moduko bat, beka horietako... Eta berarekin joan nintzen, azkeneko hilabete hori, pixkat bizitzeko, ez, egu berria, gauza harra, eta ikusteko baita nola den favela batean bizitzea. Orduan, ni joan nintzen pixkat oporretan, ez, esan genezake. Baina oporretan, baina hango errealitatean murgiltzera, ez da? Noski, bai, hori da. Eta orduan ezinen bakarrik joan baizik eta beste pertsona batekin, ez? Orduan horrek ere igual babes hori izateak edo lagundu egin zizun? Bai, izugarria. Bion artean ausarta dena bera da. Beitu. Ni pixkat kikiltzen naiz, baino ikusita... Usaren zaizu pixkat hori ere. Bai. Eta ikusita, bera ongi zegoela bertan eta bar, bai, ausartu nintzen, joan nintzen, eta gaitz erdi oso ongi egon zen. Eta nolatan, han edonor bizi daiteke hango favela edo komunitate horietan, edo hangoa izan behar zara, edo... Egia esan, favela asko daude, pilo bat. Ez dakit zenbat, baino pilo bat, 100 favela. Eta oso desberdinak dira, bat eta bestea. Gure favelan, Bidigalen, bizitzeko ongi zegoen, ez? Jendea oso jatorra zen, gero besarkatu gintuzten, ez? Metaforikoki. Oso harreman ona izan genuen. Ongietorri ona egin zizuten. Bai, hori da. Eta oso harrera ona, eta oso pozik egon ginen. Egia esan arazorik ez. Arazo pare bat, baino ez dira oso interesgarriak, ez dira horren garrantzitsuak, ez? Ez dira... Zer arazoak edonon daude, ez? Hori da. Ez gara geratuko... Gauza anekdota txiki horiekin, ez? Hori da, bai. Generalean oso gustora egon zineten. Oso gustora. Eta bakarrik bizi izan zineten, azkenean, fabelak esan duzun moduan auzo handiak dira, ez? Eta zuek bizi zineten etxetxo batean, edo familia batekin, edo...
etxe txiki bat zen, bueno, ez zen horren txikia, baziren erromatarren insulaeak bezala, dela nola, ez dakit, 2 pisu eta gela asko, logela asko, eta gero sukaldea eta komuna konpartitzen genituen. Orduan bertan denetari zegoen, egia esan, denetari zegoen. Hori nagusi batena zen, ez dakigu norena, baino bertan bizitzen uzten ginduzen, eta Zuek pagatzen zenuen alokairu bat. hori da. Eta konpartitzen zenuen? Oso merkea, konparatzen baduzu, Copacabana, Leblon, Ipaneman, edo, bueno, hiri Nagusi horietan... hori da, oso merkea egia esan. Nik uste diruarengatik joan zela nire neska bertara bizitzera, batez ere. Eta, bueno, esperientziarengatik, bera, bueno, bai, gustoko du. Egia esan ez dakit oso ondo, zenbateko ezberdintasuna dagoen, osea, zuk diozu badagoela desberdintasuna handia Brasilen, hiria, aberatxe eta favela txiro horien artean, ez? Osea, desoreka handia dago orduan. Pasada bat, bai. Hori da nik aterako nioken akats bakarra, ez? Brasili. Bai. Desoreka handia dagoela ekonomikoki eta sozialki ere favelen eta hirigunen artean. Eta zer dela eta? Dirua dagoen tokietan, dirua duenak da beste batek ez duelako. Ez, bestela guztiak izango lirateke bizkat Parekoak edo. parekoak. Eta hori da batez ere niretzat akats bakarra. Zergatik, poretasun edo txirotasun horrek ekartzen duelako violentzia eta drogen salerosketak eta orduan arazoak fabeletan. Eta gerrak taldeen artean, guk suertea izan genuen, zeren gure fabelan ez zegoen gerrarik momentu horretan. Talde bakarra zegoen, kapo edo ez dakit nola deitu ez. Bai, haien estruktura oso... Alkate bat zegoen, bere poliziarekin, eta orduan oso lasaia zen, oso lasaia. Baina badakit beste batzuetan ezin zarela sartu. Azkenean, sarreran militarrak, kapoak ere kontrolatzen nor sartzen den eta nor ateratzen den, eta arriskutsua. Baina gurean, arriskurik ez. Eta zu ezagutu izan zenuen kapo edo alkate hori? Ez. Badakit gure etxe horretan sartua zela behin eta berriro, baina ez, momentu horretan ez. Momentu horretan arazorik ez, ordaintzen genuen, ez duten molestatzen, oso ongi. Baina bueno, ikusita daukat hor kaletik eta pixkat pinta txarra zuten pertsonak. Baina gero, arazorik ez, Ez da begirada maltzurrik, ez, oso ongi egia esan, oso gustora egon nintzen. Eta zertaz bizi da Brasilgo jendea? Zertaz bizi zen, ezakit, zurekin etxea konpartitzen zuten horiek? Egia esan ez dakit. Ez dakizu? Egia esan ez dakit. Bai, ikusita daukat obra asko egiten zituztela. Eraikinak, bai, eraikitzen zituzten etxebizitzak edo terrazak edo horrelako gauzak, baina egia esan ez dut ikusi ekonomikoki zerbait oso desberdina, ez? Adibidez, ilea moztu nuen bertan, hor fabelan, eta zen, hemen sartzen bazara bezala, hor dago ilea paindegi bat, hor kalean bertan, jotzen diozu nagusiari hor etxean, etxe bizitza bat delako, eta ateratzen da, zen nahi duzu, ilea moztu, bale, venga, eseri hemen, orain aterako naiz. Eta horrelako gauza bat ikusita daukat, eta gero, ez dakit, postutxo bat hor jarri eta edo zer saldu. Horrelako gauzak bai. Eta nekazaritza eta abeltzaintzan eta horrelakoetan lan egiten zuten baita ere? Claro, baina Rio de Janeiroren geografiak ez du uzten nekazaritza eta abeltzaintza egotea. Azkenean da hondartza. Osea, zu Rioko favela bat egon Bai, Rio de Janeiron egon nintzen, bai. Ez dugu esan, baina... Hori da. Garrantzitsua, bai. Dira mendiak. Hiria, hondartza eta mendiak nola esi bat egiten edo, bai, hori da. Orduan, abeltzaintza edo nekazaritzan lan egiteko pixkat, ez dakit, ez da leku aproposa. Nik uste gero barrurantz jaten bazara egongo dela nahikotxo, baina hirian ez. Bai, ze oso aberatsa da, soja produkzioan, azukrea, tabakoa, kafea. Hori da. Baina igual, beste Brasilgo tokiren batean. Supatzen dut pixkat hori, erdialdean izango dela, bai.
Eta Rion adibidez, irira joaten zen jendea lanera, egiten zuen, adibidez, Rion dago turismo pila bat, ez? Igual ez da kapitala, baina Brasilgo igual hiri turistikoena da, ez? Bai, izan daiteke, bai. Orduan, turismoaren inguruko gauzetan egiten zuen lana jendeak edo... Ba, seguraski, ziurenik bai, baino ez nuen hitz egin... Karo, eske portugesez hitz egiten genuen, orduan... Bitu, klaro. Karo. Zuk badakizu portugesez? Portuñola, badakit. Portuñola hitz egiten dut. Ez, bai, a ber, hitz egiten nuen eta hitz egiten ninduten. Baina komunikazioa ez zen horren aberatsa, orduan, bai, historioak komentatzen zizkidaten eta kontatzen zizkidaten. Ez zen guztiz... Ez zen horren ulergarria eta gero nire galderak oso simpleak ziren, ezin nuen pixkat. Gero, bai, Argentinan edo Bolivian ere, pixkat, hori murgiltzen nintzen beste munduetan, ez? Beste unibertsoetan, beste pertsonetan. Baina Brasilen, hori komunikazioa geratzen zen pixkat, zakit azalean, esan genezake. Orduan diozu, baita ere, Bolivian eta Argentinan egona zarela, ez? Bai, eta oso gustora. Eta gustoko duzu orduan bidaiatzea betidanik? Bai. Bueno, betidanik. Egia esan, gurasoekin nahikotxo bidaiatu dut, txikia nintzela, eta inginen alde batetik bestera, eta orduan hori uste dut geratu zaidala, ez? Haiek jarri zuten... Alea, ez? Hori da, eta nik ureztatu dut. Oso ondo. Gutxinaka urtetan zehar. Eta zer ematen dizu bidaiatzeak, edo zer da bidaiatzeari buruz gehien gustoko duzuna? Gehien gustoko dudana? Pertsonak ezagutzea, gero kultura desberdinak ere uztartzea eta batez ere janaria. Janaria? Janaria, bai, oso gustoko dut. Jatea? Bai, eta gero, janari desberdinak. Brasilen adibidez, dastatu nituen, hemen existitzen ez diren zaporeak. Orduan da nola, hau berria da. Adibidez, jaten zara Galiziara, zanburina batzuk hartzera, eta hau agian Iruñerrian ez dut inoiz jan, ez? Baina bertara jaten zara, baina hori beste mundu bat da. Latin Amerika beste mundu bat da. Hemen dastatu ditut mangoak, baina bertako mangoak ez dira hemengoak. Orduan, bai, hori nik uste janaria dela. Eta zer da gehien gustatzen zaizuna Brasilgo janariari den inguruan edo? Agian... Bai, badakit. Asai delako, asaia fruitu bat da, Amazonaseko fruitu bat. Baina Rio de Janeiron, eta supatzen dut Brasil osoan salduko dela, saltzen da, ez dakit, ez euskeraz, ez gazteleraz, portugesez, esaten zede montre den hori. Baina da, izozki bat bezala, baina granizado bat bezala, eta oso gozoa da, eta bertan botatzen da edozer. Osea, nik botatzen nion adibidez granola. Beste batzuk botatzen ziren, ez dakit, goxokiak edozer bota dezakezu. Eta jaten duzu, hor koiara batekin, ez dakit deskribatzen horren zaporea, ezinezkoa da. Baina oso gozoa. Pasada bat. Baina ez duen palagatzen, Baita ere freskotasun hori izango du, ez? Izozkia edo granizado puntu horrek, ez? Bai, gustora hartuko nuke orain bat, Bai, eguraldi honekin? Bai. Nolakoa dago klima baita ere? Ze azetasun asko dago, ez? Klima? Handia dago. Klima pasada bat. Bai? Osea, etxetik atera eta izerditan hasten ziren, baina ez den izerdiaren gatik, ez da beroaren gatik baizik eta ezetasunaren gatik, bai, itxasten zen zure azalean, eta orduan beti guztita. Baina esango nuke ez zela izerdia, batzutan bai. Izan ere, igotzen ginen favelara oinez, gero jeisten ginen oinez ere, eta azkenean hori girola esan dezake dela. Noski. Orduan izerdi egongo zen baino. Eta orduan asko aten zenuten, ez? Ura asko? Bai, nahikotxo. Ura batez ere, eta fruitu asko jaten genituen, eta gero baita, guk ditzen genien koko ura. Kokoak hartzen genituen, klak, eta oso gozoa zen. Kokoen ura? Bai, pasada bat. Hori ere hartuko nuke orain. Eta zenbatera hiritik, zenbatera dago favela? Zenbat ibili behar zenuten? Oinez, oso gutxi. Begira,
zen Ipanemako hondartza, Kopakobanako hondartza, Lebloneko hondartza, gero bidetxo txiki bat, Sheraton hotela. Sheraton. Han ere daude Sheratonak orduan. Bai, eta justo favela ondoan. Eta Sheraton hotela ateratzen zen favelara, favelaren hondartzara barkatu. Favelak zeukan hondartza bat. Bai, eta hortik, 3 minutura, hor zegoen favela. Eta gero, karo, gu, bizi ginen tontorrean. Orduan, beste 25 minutu igotzeko. Azten nolako kontrastea, ez? Baita ere, Sheratoneko, turistak edo, azkenean dirudunak izango ziren, ze Sheratonera joateko, eta favelako jende txiroa hor, hondartzer bera konpartitzen. Kontraste raroa, bai. Ez que hori zen favela beltza, eta gero Copacabana, Leblon eta Ipanema ziren favela txuriak, ez? Edo turistikoak, jende beltza zegoen ere. Eta orduan hor zegoen kontraste gehiena. Ikusten zenituen hori, ingelesak edo alemanak hondartzan eta gero favelako jende guztia. Bere musikarekin, bere mugimendu sanbeiroekin. Claro, samba kapoeira, ez? Bai. Natatzen duzuzuk, samba? Ez naiz oso dantzari trebea, baina kapoeira egin nuen lau urtez, nera benintzela, eta, karo, kapoeira egiten da gehiago Bahian, Salvador de Bahian. Orduan ez nuen kapoeira asko ikusi, baina behin gertatu zitzaidan favelatik jaisten ari ginela, eta zegoen txikitxo bat, haurtxo bat, hor dantzatzen kapoeira bakarrik, jarri nion horrela eskua txalotzeko, txalotu nindun eta nintzen berarekin, oso esperientzia polita, bai. Hori konpartitzea. Bai, baina ez nuen kapoeira asko ikusi egia esan, eta, nire grina zen pixkat hori ikustea, ez? Praktikatzea edo. Bai, edo hondartzan, rodak montatzen zituzten, baina ez nuen asko ikusi egia esan. Eta orduan diozu, erlazio, kaleetan sortzen den erlazio hori, nahiko irekia dela, ez? Diozu hor hau txiki bat zegoela, eta zu txaloa eman eta hasi zinela bederekin antzatzen. Hori hemen, bai. Ez, nik ez dut inoiz ikusi, ez? Ja, bai. Orduan hor, nolakoa da jende arteko harremana? Oso polita, oso zarratatxoak dira. Oso altu hitz egiten dute, baina hizkuntza horren polita da. Eta, bai, nik uste eroso daudela, zurekin, haien artean, eta orduan, nola da fluitzen dute edo, ibai bat bezala ez, ura joaten da hortik eta sartzen dira uretan eta guztiak joaten gara ur berdinetatik. Orduan, ez dakit, laguntasuna ikusi nuen hor oso polita, oso sentsazio polita haiekin hitz egiterakoan. Gainera nire portuñolean, ez? Nire neskak bai kontrolatzen zuen, portugez nahikotxo, nahikotxo ez gehiegi kasi. Baina nire kasuan, zen nola, saiatuko gara komunikatzen, baina lortzen ez badugu, behintzat irrifar bat bai egongo da hor. Noski. Ez, hango jendean dago nahiko nahasketa polita, ez? Daude europarrak, hori azkenean, espainiarrak, portugesak, italiarrak, ezagizet, baita ere daude afrikaro beltzak, ez? Bai. Eta gero, mestizoak edo, eta baita ere daude hango autoktonoak zirenak, ez? Bai. Baina favelan, batez ere beltzak ziren. Beltzak ginen bat. Bai. Eta gero, Latinoamerikako beste leku bateetatik ere ikusi genituen pertsona batzuk. Enaiz oroitzen nongoa ziren, baina bazegoen aitatxo bat bere alabarekin, eta aitak kantatzen zuen eta ere musika jotzen zuen, eta neskatxoak kantatzen zuen, baina abesten zuen oso ongi, izugarri, pasada bat. Behin eraman genuen hondartzara, zainduko dugu lasai eta eraman genuen. Eta joan zen zuekin, neskatoa? Oso polita. Bazegoen, Latinoamerikako beste leku batzuetatik etortzen zen jendea, favelan, bai. Oso kurioso iruditzen zait hori, hain irekiak izatea erlazionatzeko momentuan, eta adibidez, nik ez dut imaginatzen hemen, hori, haur txiki bat daukaten bikote bat, ez? Beste bi gazterekin, ustea gaztetxoa, eta horretan konfiantza izatea, ez? Eta lasaitasuna.
Bai, baina beste rollo bat da, osea, ez dakit, eta gainera kutsatzen zaituzte. Joaten zara hor, agian zure okzidentalizazioarekin, eta joaten zara, eta lasaitzen zara, haien vibretan edo energietan sartzen zara, eta askatzen zara, eta eramango duzu? Bai, eramango du, hondartzara, venga, zergatik ez? Daukagu ezer egiteko, oraintxe bertan, bai, goazen. Orduan lasaiak dira baita ere. Bai. Motelak edo ez? Motelak? Eske hitz egiterakoan gero oso azkarrak dira, orduan Urduriak. ez daki zer esan. Eta bai, saltzen ari direnean, hor hondartzatik edo koko urekin edo... Bai, kaineroak dira, osea, salseroak dira. Bai, donde gentes deitzen den hori badute, ez? Bai, badute. Bai. Labia edo. Asko gainera. Gainera, bai, nik esaten nion neskari. Hizkuntza hau horren sudurrekoa edo nasala dela, ze melosoa, ze polita, ze musikala. Nesketan zein gizonetan da, bai, oso polita, bai. Saldu nahi duzuna. Hemen dago nire dirua. Ze adibidez nientzuna daukat, adibidez, beste elkarketa batzuetan, ez, Kubako jendearekin hitz egiten, osea, Kuban egondako jendearekin hitz egiten, edo Mexikon edo, esaten dute, han ez dutela somatzen, igual, hemen Oksidenten edo Europan daukagun denboraren presio hori edo... Begira, hor nik uste ikusi nuen zerbait, agian ez da horrela izango, baina da nik ikusi nuena. Eguzkia izkutatzen zenean mundu aldatzen zen. Osea, nik uste orduak ez direla existitzen dira eguzki orduak, eguna eta gaua. Orduan nik uste horrek esaten duela zer egiten den eta zer ez den egiten momentu bakoitzean. Adibideren bat? Guko beto igual ulertzeko edo? Bai, adibideren bat, behin joan ginen Selaroneko eskailerak ikustera, Selaron da bertako pertsona bat, hasi zela eskailera batzuetan jartzen nola azulejoak. Eta orduan, mundu guztitik hartzen zituen azulejoak eta joaten den mundu guztiak uzten zuen bere azulejoa hor. Ikusi dezakezu, adibidez, Athletic Bilbaoko... Benetan? Bai, eta Euskal Herriko ikurrina ere hortik dago, eta behin joan ginen horretara, eta hasi zen euria egiten, baina euri zaparra da galanta bat. Eta hori, izkutatuta portxe batean, eta bukatu zenean euria ja gaua zen, eta hor zegoen ambientea, izugarri aldatu zen. Hau gaizki esana dago, baina pixkat ulertzeko, ez? Bai. Jende ona etxera joan zen. Eta kalekumeak eta kalean bizi den jendea kalera ateratzen zen. Orduan, bai, zen oso bortitza gainera. Oihukatzen gintuzten, gauza itxusiak, gero polizia ere pixkat... Bortitza baita ere? Bai, pixkat bai. Begiratzen horrela pixkat gainetik edo, polizia batek zaunka egin zigun. Wow! Bai, nola zaunka egin zigun eta guk, venga, guazen etxera mesedez. Eta gero, favelan gauez oso lasaia. Pasada bat zen. Hor, etzen zinen eta samba zegoen favelaren sarreran. Samba dantzuten ari ziren. Bai, plazatxo horretan, samba. Eta gero, joaten zinen gora, kale txikietatik eta guztiak oso ongi, gauean ere. Orduan, hori zen gure leku lasaia, gure etxea hori zen. Eta hori ikusi nuen, nik nire burua ikusten nuen turista bezala Rio de Janeiron eta gero Bidigalen, favelan, nintzen bizilagun bat, beste bizilagun bat. Igual jendeak ere ezagutzen zintuelako edo... Bai, izan leke. Azkenean, bikote txuri bat, hor ikusten da, ez? Gainera, bizitza egiten genuen hor, ez? Gosaltzen genuen, bertako jendearekin, merkatua joaten ginen, eta, bizitza egiterakoan, ikusten zaituzte. Eia mozteko ere bertan mozten ginen nirea, beraz, agian horregatik izango da.
Bueno, eta Fermin, konta iguzu, nola ospatzen du Brasilgo jendeak jaiak edo inauteriak ez, oso famatuak diren horiek? Ba, tamalez nintzen egon inauterietan, baino nintzen gauzaharrean, eta oso polita da. Guztiak janzten dira txuriz, dotore, edo ez, osea, pixkat, pentsa 40 gradu egiten dutela. Noski. 40 gradurekin, dotore hor smoking eta guzti, ez, baina txuriz bai. Ez? Kamisetita, kamisa alkandora, bueno, ez dakit, bai, txuriz. Bakoitzak bere erara. Joaten ginen hondartzan hor egiten da DJ-ak eta musikarekin, itzaltzen da musika, eta itsasontzi batetik botatzen dituzte su artifiziala, hor Copacabana. Eta 12 salto eman behar dira olatuetan. Eta botatzen dira, ez dakiz ze lore den, baina botatzen dira loreak, hor itsasora. Egiten dira 12 saltoak eta gero ja festa berriro. Eta hori dago jendez gainezka da, pasada bat. Ez dut ikusi horren beste jende, San Ferminetan agian bezala, pasada bat. Eta, bueno, festa baino lehenago, favelan ere elkartzen ginen leku guztietako, favelako lekuetako jendea, eta bakoitzak eramaten zuen zerbait, egiten genuen hor afari bat, oso gustora. Ugatila pare bat eta herriora. Oso ongi. Gero bueltatzerakoan oso polita zen, joan ginelako Ipanemaraino, eta gero egin genuen buelta gutxinaka hondartzatik. Orduan gelditzen ginen DJ bakoitzean, bainatzen ginen, karo, gaueko bat edo bietan 30 gradu. Bainatzen ginen, berriro DJ-era, kopa batzuk eta bueltatzen ginen gutxinaka. Eta oso ongi. Eta, bueno, ez dakit, hirigune osoan zer egongo zen. Ez ginelako gerturatu pixkatel erdialdera, baina ikusi genuen zumba klaseak zeudela horti, hor goizeko ez dakizte hor dutan, eta oso polita. Osa, tabernaz taberna joan beharrean, joaten zineten hondartzaz hondartza, Hori da, bai, pasada bat, oso ongi. Eta gero, bueno, egu berriak, uste dut dela hemen bezala, ez? Etxean ospaltzen direla, familiarekin, eta guk ospatu genuen gure familiarekin, ez? Gure favelako familiarekin. Familia nuklearraren kontzeptu horian eramaten da, edo jendeak mantentzen du, edo gehien bat da, esan duzuna, komunitatearen familia, ze... Ez dakit. Ez dizut erantzun emango ez dakidelako, baina supatzen dut, familia nuklearra egongo dela. Azkenean, horren kristauak izaten, ez dakit, pixkat moldea izango da hemengoa bezala. Bai, izango da, segurazki. Eta gero, tortillaren beste aldea, jaietaz aparte, violentziaren kontua ere, nahiko violentzia asko pairatu duzu edo pairatzen dute? Egia esan, nik ez dut horren beste ikusi. Nik ikusi dudana, bueno, entzun bai, gero komentatuko dizut, baina ikusi dana batez ere da txirotasuna eta bortitza den eszenatoki bat. Dela, kale oso bat, jendearekin hor botata, edo eserita, hor lurrean botata, kalean bizitzen direlako, baina 40, 60 pertsona, horrela. Orduan, hori ikuste nik ikusi dudan violentzia ez da bortizkeri fisikoa, baizik eta animikoa, ez? Oso bortitza da hori ikustea. Ez gaude ohituta, ez? Horre ikustera. Hori da. Eta, bueno, badaude, nik egin nituen bi trilla, bi ruta, bi bilbide, bi morroetara, ez? Direla tontorrak, Doixirmaos, dagoela nire favelan, Bidigalen, eta bestea Pedrada Gabea. Dagoela Rosina ondoan. Rosina da Latinoamerikako favelarik handiena. Eta bietatik ikusten da Rosina. Lehenengoa, Doixirmaos, egiten da ordu erdian, gutxi gora bera, nire favelako tontorretik joten zara pixka bat, eta 30 minutuetan entzun nituen 6 tiro. Osea, entzuten ziren, ez? Badakigu hor dagoela, baina nik ez nuen ezer ikusi, ezer arraro ikusi, ez? Eta nire favelan ere tiroak entzuten ziren, baina ez daki pertsonen kontra ziren edo ez. Entzuna ditut istorioak, ez adibidez, poliziak erail zituela
narko batzuk, nire favelan, eta horrelako gauzak entzunak ditut, baina nik ez ditut ikusi, nik ez dut bortizkeri hori ikusi, orduan entzuna bai, tiroak egunero. Osa, igual ezkutuan dago, ez? Osa, Bai, agian nabarina bai. kaleetan, baina ez dago hain agerian, ez? Igual ezkutuan, edo. Gero favela bakoitza oso desberdina da, zuk ikusten duzu pelikula bat, eta agian pelikula horretan favela baten kasua Beitu, kontatzen bai. dizute, baina gero 100 piko favela badaude edo ez dakizen Bai, bada. favela bakoitza bere errentatea daukala, ez? Eta Hori esan duzu da. moduan, igual zurean jerarkia bakar bat zegoela, Hori da, eta oso orduan lasaia zen. lehiagortasunik, eta orduan beste igual lasaiago edo baketsuagoa zen, ez? Hori da. Eta hori da. adibidez, Rosinan, hain handia izanik, bazegoen lehiakortasun hori, bazegoen violentzia agerian, edo... Seguro baietz, seguro baietz. Zu ez zenuen ikusi, baina... Ez nuen ikusi, nintzen sartu. Ja. Neskak esan zidan, hori ikusi behar dugu, ez? Ez dakit, sarreran ezagutzen badugu norbait eta sartzen bagara berarekin eta bar ikusi behar dugu, ez? Hori, karo, gainetik ikusita, pasada bat da, eske argazkiak ikusi behar dituzu, edo bertan egon behar zara, ikusteko, eske jartzen zait pixkat, azala oso handia, pasada bat, eta dira dena etxebizitza txikiak eskalatzen mendian. Eta, karo, ni ez nintzen sartu, gainera 6 tiro entzun da, ez dakiz zertan. Beldurtzen zaitu, Bai, horrek. bai. Noski. Gainera nik entzuna dut, berez, Brasilgo biztanleriaren artean, igual 6%a edo bizi dela faveletan, ez da hainbesterako, ez, faveletan bizi den jendea, baina bai, karo, Brasilgo biztanleria oso handia denez, 6%a igual direla, ez dakit, 11 milioi edo 11 milioi terdi edo gehiago, ez? Orduan horregatik ikusten dira hain handiak, ez? Bai, nik datuak ez ditut aztertu, baina, eske pisu batean, 12 pisu dituen etxebizitza batean, edo eraikin batean, familia pilo bat daude. Claro. Familia pilo hori, etxe txiki batzuetan jartzen badituzu, azkenean hori oso zabala da, ez, hartzen duten azalera. Eta Brasilgo norbaitekin egin zen horrelako harreman esturen bat, edo jarraitzen duzu kontaktutan, edo... Bai. Bueno, nire tatuatzailearekin ezagutu nuen tatuatzaile bat, hor favelan, eta egin zidan hemengo tatuajea. Eskuz, teknika ditzen da hand poke. Da hartzen duzu horratza eta gutxinaka, puntuka, zizta da, egiten duzu pixkat. Hori egin zizun puntuka? Bai, 7 ordu. Wow, oso zehatza da gainera, ez puntuka egiteko. Bueno, azkenean makinarekin, pasatzen duzu aldi bat, eta baina hemen tiki. 7 ordu. Bai, eta horrek erakutsi zidan tatuatzen, eta orain, hasi nintzen tatuatzen, lagunak tatuatzen, nik ere egin nituen tatuaje batzuk, eta horretan nago, naiz profesionala, baina gustoko duzu. Oso, bai. Ikusten dudan moduan, igual ez zara, gauza txiki asko gustatzen zaizkizu egitea, ez? Bai. Ez? Azal desberdinak tatuatzea, azkenean, lagun bati egiten badiozu tatuaje bat, oroitzapen bat ematen diozu. Momentuaren oroitzapena, eta gero ere... Zure pertsonaren zati bat, ez? Sinadura bat da, baita. Eta zein da tatuaje horren esanahia edo? Badu esanahirik edo? Bai, itxasuntzi bat da. Itxasuntzi bat eta ankla bat. Orduan, metafora da pixkat, bidaiatzea gustoko dudala, eta ez dudala arazo handirik ankla botatzeko edozein lekutan eta gero jasotzeko berriro eta beste leku batera joateko. Zakit, edozein lekutan nago gustora. Eta baduzu orain lekuren bat buruan, etorkizunean bisitatzeko edo? Bai. Bueno, aurten uda osoa pasabar genuen Perun. Baitu. Bai, bilagun eta 3 jama ginen Perura. Wow. Baino COVID-arekin, geratu gara... Bidairik gabe. Eta gero, urrengo urtean egingo dugu. Eta aste santuan Japoniara. Japoniara, wow. Bai. Hor daukat, gurutzatuta duela 3-4 urte, Japoniara joan behar dudala, Tokiora, eta bideoak ikusten eta behar dut. Orduan, datorren urtean, aste santuan, daukat lagun bat hor lan egiten, sukaldaria dela, eta bisita egitera joango naiz. Hemengoa, baina handago sukaldatzen. Bai, horren historia da. Potentea? Bai, beste programa bat egiteko, bai, benetan. Estela zu deituko zaitugu urren urtean Japonian egon eta Perun egon ondoren. Japonian, Perun, nahi duzuna, bai. Eta zure bizitza proiektuei begira, ze proiektu dituzu orain hemen zaudela? Hemen nagoela?
Bueno, irakaslea naiz. Orduan irakaskuntzan jarraitu, disfrutatu, nire laugarren urtea izango da hau, eta orduan pixkat banago ja taulak ezartzen, eta oso gustora disfrutatzea da nire erronka. Eta, bueno, hori, oporretan bidaiatzea. Furgonetarekin edo hegazkin bat hartu eta edonora joan, ez daukat proiektu finkoren bat, baizik eta, bueno, disfrutatzea ez. Pixkat, honetara heltzeko egon naiz lanean askotxo nire bizitzan zehar, eta orain heldu naizela, lasai egon, disfrutatu eta aurrera. Eta irakasleena ere gustatzen zaizu? Pilo bat, bai, ni gaztelerako irakaslea naiz, literaturako irakaslea orduan, eta bai, ikusten dut nola literaturari buruz hitz egiten duzunean, baina bihotzez, nerabeek ikusten dutela nola, begira, agian ez dut hau gustoko, baina gustoko dut kontatzen duen eran. Orduan, sortzen den elkarrizketa edo erlazioa edo sortzen diren energiak gelan oso politak dira, orduan, niretzat ez da lanera joatea, da disfrutatzera joatea. Literaturarekin ere bidaiatu daitekela diote, ez? Bai, hori da nire bidaiatzeko beste modua, era. irakurtzen edo idazten. Bai. Bueno, Fermin, mila esker elkarrizketagatik, Eskerrik asko zuei. baina niri gauzatxo bat geratzen teniente. Nahi duzuna? Kapoeira pixka bat, erakutsiko diatzu? Bueno, bai, egin dezakegu, animatzen bazarra, bai. Guazen. Bueno, Godrika, ikusi eta ikasi. Bai. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.